Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen super sekretuak lantzen, nahi du zuen bizitza sortzen, espero dut baietz. Zaki gogoratuko zean esperimentu batez, goxokiaren nola jartzen dioten aurrean goxoki bat aurrari eta itxoiten badu, bigarren bat emango diotela. Zergatik usten duzu onurak dituela saria itxoitea? Nik hasieran ez nuen ulertzen, baina gero ulertu nuen, gelditu nirekin eta jakingo duzu. Aurrera supertxekeak eta superfamilia. Ezaztu supersekretu guztiak bizitza sortzeko hementxe dituzuela zuen eskura, txiki-txikitatik. Ez itxaron. Goazen adibide bat jartzea demagun, ostiralero gurasoek edo zaindariek 2 euro ematen dizkizutela txutxeak erosteko. Eta zuk gogoa daukazu zure liburuen bildumako azkena atea dutela eta dendan erosteko. Orduan, hor zaude salantzan, edo 2 euroiek ostiralero aurreztu, edo euro bat gastatu eta bestea aurreztu, horrela edukiko zenuke 15 ostiraletan gehienez liburua zure etxean, edo denbora erdian. Zuk erabaki, baino saria handiagoa da. Zaila da txutxei ez esatea, baina erabakiek egiten dute bide bat ala beste nahi duguna lortzeko. Bai? Orduan, denbora guztian erabakiak hartzen ari gea. Gure bizitzan ez gea kontuatzen, baina erabaki txikiek eramaten gaituzte pixkanaka gure patura. Edo zein gauzetan, donuts bat jan, edo sandia bat jan, edo esan nahi puska bat jan. Osasuna edo azukrea, ez dut esaten ez denik inoiz olako opil goxori jan behar, baina ahalik eta gutxien. Denok dauz nahi dugu lagun onak izan, paga on bat edo dirutxo bat, eta osasunez ondo egotea, gaixo egotea. Baina ez da, gogoratu nola sortzen dugun errealitatea. Hemen, 3 buru bezala gea, bai? Suprakontzientzian aukera guztiak, libreak. Subkontzientean, sinismen okerredo onoiek, filtro horretatik pasatzen diren sinismenak. Eta ondoren, kontzientzia barrazonatuz, ekintza egiten duguna, ez? Eta hortxe dugu emaitza. Arreta ordoan tokia hori indartuko da. Ez baduzu aurrezten, diruri gabe geldituko zea, lagunak ez badituzu zaintzen, gabe geldituko zea. Eta osasuna zaintzen ez baduzu, gaixotu egingo zea. Hortxe ditugu eguneroko aukerak. Aitonak paga ematen dizula, aurreztu edo xagutu. Merendola badagola, 4 donuz jan edo bat. Lagun badatorkizula laguntza eske, paso egin edo entzun. Erabaki txikiek ohituretara eramaten gaituzte. Erabaki osasuntsuak bizitza hobe batera eramango gaitu. Zure arreta noradoan energia area joango da, eta hori da sortuko duzuna. Osasuna nahi duzu, edo ez? Harreman onak nahi dituzu, edo ez? Dirutxo bat aurreztu nahi duzu, zerbait edo nahi duzun hori erosteko? Zuk erabakien bidez sortuko duzu bizitza. Entrenatu pentsamendu hori noradoan. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta eman.